Korrikak une berezia du, 528 kilometroa herrigorak hartuko baitu, aurtengo korrikaren omenduak, hementxe ditugu Adriana eta Nagore, mi esker gurekin batzearren, gogotxu altzadete aurtengo korrikarako. Bueno, ni urduri nago hori guztiak, sei bezala esan dut ja gaur askotan, urduri, gogotsu eta oso pozik zen da hori. Lagun asko bildu gara hemen, ospatzera, ez, Nagore? Hori da. Bai, ni oraintxe natorre familian kilometro bat erosi egula eta korrikaitetik, eta, bueno, eguna bukatzeko borobil. Herrigora proposatu zunean hemen elkartzea taula, hori, eguna bukatzeko ezin hobeto, egia esan. Gogora ezagun zuen lana, norbaitek oraindik ezagutzen ez baldin badu, zuen balorea bakigu bertakoa, auzolana, euskara sustatzen dituzuela, konta eguzu zuek. Herrigora orain dela 13 urte sortutako herri ekimen bat da, bere eragin eremua edo Nafarroa erdialde eta hegoaldea da, eta pizkat egiten duena da, hemengo propio diren produktu horiek Euskal Herri osotik zabaldu, eta horri esker hemengo euskalgintzari bultzada bat ematen dio, eta ere bai, lehenengo sektorea ere bai, ez, sustengu hori ematen dio. Hau dena, auzolanaren bitartez egiten da, gure sarekidei esker, eta zerbait azten dut, Nagore, hori da pizkat, ez? Ideia, bi kanpaia ditugu, euskarari pizkata eskutik eskura, eta hori, elikadura burujabetza eta euskara lantzen dugu. Baina, Nafarroatik haratago doan proiektu, ez da? Bai, nazionala, proiektu nazional bat, eta nazioa eraikitzen duen proiektu garrantzitsu bat gaur egun, herrigora, bai. Korrika bezalaxe, bat egiten duzu balioetan azkenean? Bai, azkenean ez, adibidez gure udaberriko kanpaina eskutik eskura du izena, eta ez, lekukoa eskutik eskura doa ere, ez? Orduan nik uste, hori, bai ikuspegi nazionala, bai euskara, bai auzolan eredu hori edo ikuspegi hori partekatzen dugula, ez? Beti bide lagun izan gara, eta beste behin nola, pizkat bereziago, eta hori, oso emozionatua. Eta gogoratzearren, agian badakite, baina herritarrei bideratuta baduzu zozketa bat, Zainzurine, Orburutxo, zertan zabiltzate korrikarekin batera? Bi pertsonai sortu ditugu, Zainzurine eta Orburutxo, eta, korrikan zehar agertuko dira hainbat kilometrotan, eta egunero, badago zozketa bat horren inguruan, asmatu behar dugu, ea ze kilometrotan agertu diren hauek, ezta? Eta hor egongo da, zozketa, hainbat opariekin. Eta, Adrianen gaude gure kilometroan, agian gure laguntzoa gaur datoz ere, bai, ez dakigu. Agian, ikusiko. Ikusi. Adi egongo gera, eta herritarrak ere, espero ez, parte hartzera animatzen ditugu, eta disfrutatu zuen kilometroaz. Bai, bi esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko. 1, 2, 3... Korrika etenik gabe eskaintzen jarraitzeko, babestu Amaika, herria egiteko.